grabatzen ari garen unean gaueko 12:21 diren honetan, gaur Egigurenek eta Eskuzak Zubizarreta eta Ugarte Mendiaren aurka jokatu duten binakako B serie txapelketako 11. jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu, gogoratuko dugu, Egiguren eta Eskuza pasaden astean irabaztetik zetozela, baita Zubizarreta hirugarrena eta Ugarte Mendia ere, honen bestez, bi bikoteen dinamika positiboa zen gaur arte, baina gaurkoan garaipena eta pronostikoak beteaz, Egiguren eta Eskuzarentzat izan da 22 eta 21eko emaitzarekin. Hasieran Zubizarreta eta Ugarte Mendia gehiago izan badira ere, gerora partidari eutsi eta azkenerako meritu handiko garaipena eskuratu dute Egigurenek eta Eskuzak. Hasieran esan dugun bezala eta gakoa batez ere Gorka Ugarte Mendiarengan egon da, izan ere sekulako pilotakadak jo dizkio, oso ongi sartu da norgehiagokan Alkizarra, eta Arkaitz Eskuza pixka bat sufritzen ikusi dugu atzeko kuadro horietan, eta noski Iraitz Zubizarreta txapelketa osoan egiten ari den bezala errematean oso fin ikusi dugu. Hala eta guztiz ere, hasiera potente horrek edo ez die askorako iraun urdinei, izan ere gerora Egiguren eta Eskuza pixkanaka asentatzen hasi dira, batez ere Arkaitz Eskuza norgehiagokan asentatzen hasi da, hasieran galtzaileago ibili da, eta hau normala da, gaurkoan bi atzelarientza gainera hau normala zen, bi atzelari jotzaile dira, oraindik ere profesionaletan iaia hasiberriak direnak, eta oraindik ere asko ikasteko daukatenak, baina naiz eta ez genuen alakorik espero, biek ala biek partida txukuna jokatu dute, noski galdutako pilotak ere izan dituzte, baina partida txukuna jokatu dute, eta esan nuke gainera urretxun baino finago, lehen itzulian gogoratuko dugu norgehiagoka urretxun jokatu zutela, eta hain zuzen ere emaitza berberarekin amaitu duzela, Egiguren eta Eskuzaren alde 22 eta 21eko emaitzarekin, eta gaurkoan berriz, baita ere, 22 eta 21eko emaitzarekin, baina esan dugun bezala atzelariak askoz ere hobeto ikusi ditugu. 12 eta 11 ere aurreratu dira, Zubizarreta eta Ugarte Mendia, eta hortikan aurrera norgehiagoka oso berdinduta joan da, Egigurenek ere asko asmatu du errematean, horrez gain defentsan ikeragarri ongi jardun da Azpeitiarra, eta azken zatian jada lau pilotariak oso nekatuta ikusi ditugu, batez ere atzelariak, esan dugu biak ala biak jotzaileak, eta partida asko ordu zaie aurrelariek ofiziotik tira behar izan dute pixka bat, naiz eta aurrelariak ere oso gazteak izan atzelariek, baina urte batzu gehiago badaramatzate profesionaletan, eta hori nabaritu da, zalantzari gabe. Eta azkenerako bazirudien, hor Eskuza Ugarte Mendia baino akituago zegoela, baina azkenerako 20 egin dute, eta Egigurenek benetan partida amaieran sekulako nortasuna erakutsi du, bere gain hartu du erabat 100% bikotearen zama, eta partida osoan zehar egin duen bezala, azkenengo tantoan ere asmatu egin du, eta garaipena gorrientzat izan da, esan bezala 22 eta 21eko emaitzarekin. Egigurenen inguruan hitz egin behar du, izan ere Egiguren sekulako txapelketa egiten ari da, orain artean beti esan izan dugu, ez, binakako horietan falta zitzaiola pixka bat nabarmentzea edo paus hori ematea, bada aurten jada emana du, lehen postuan dira, hain zuzen ere Egiguren eta Eskuza 9 punturekin, eta bigarren postu hori, hurrengo geratzen diren 3 norgehiagoketatik bat irabaztearekin, nik uste nahikoa luketela bigarren postu hori eskuratzeko, eta aldiz Zubizarreta eta Ugarte Mendiak oraindik ere playoffetan badaude, baina beste norgehiagoka bat derrigor irabazi beharra daukate behintzat. Bi aurrelariak oso ongi ikusi ditugu, atzelariak ere esan bezala urretxun baino hobeto, baina biek ala biek dezente galdu dute, dezente galtzen ari dira oraindik ere, eta batez ere Zubizarreta eta Ugarte Mendia bikotearen gakoetako bat hori izan da, Ugarte Mendia batzuetan konfiantzari gabe ikusi dugu, sufritzen partida askotan, baina pixkanaka hau ere asentatzen ari da, eta nik uste gaurkoan
norgehiagoka hasierarekin ere geratu beharra daukatela. Urdinek hasiera erra egin baitute eta hori ispilu hartu behar dute geratzen diren jardunaldiak irabazi eta playoffetara sailkatu ahal izateko, eta zergatik ez bigarren postu horretarako naiz eta zaila izan aukera txoren bat ere izateko. Esan bezala, une honetan Eiguren eta Eskuza lider 9 punturekin, laugarren geratuko dira Zubizarreta eta Ugartemendia 5ekin, eta hauxe izan da, guk esan behar genuen guztia, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.